txikitan beste ume askok bezalaxe, dinosauriak eta sorginak zituen gustuko. Txikitan, akaso ez hainbeste umeek bezala, ninja dortokak maite zituen. Txikitan, argu txik bezala, tirante batzuk ipini eta telesail bateko protagonista zen Steve Urkel imitatzen zuen. Onartu behar dut, nik ere hori egindu da. Eta txikitatik gaitasun berezi bat dauka. Gaur gonbidatuak beste munduetara bidaiatzeko gaitasuna duelako, irudimenaren bitartez. Eta beste mundu imaginario horietan sartzeko gonbidapena luzatzen digu bere ikuskizun guztietan. Tunu Zalalonga, Giza Saltxa, Ricardo Hirugarrena edo Kokitoren hainbeste abenturekin oholtzetan ibili da. Pablo Ibarluzea edo Jessica Walkerren formakuntza jaso du besteak beste. Antzerkia, mimoa, txotxongiloak, ipuinak, disiplina ezberdinetan eskarmentua badu. Gazte sorkuntza beka jaso du orain dela gutxi bere azken burutazioarekin, eta gainera irratiare ondo zagutzen du. Berak ere irratsaio bat bideratzen duelako. Norbaitek esan zuen behin sortzaileak mundu ezberdinen arteko zubiak direla, edo behintzat zubi horiek sortzen jaioak, beste planeta batetik datorren espaziontzia iristen ari da. Beraz, adi, lur hartzeko prest daukagu bigarren kafea planetan, Aitor Vinagret. Ongi etorri, bigarren kafera, Aitor! A ver, entzute iguzu? Oren, bai. Bai, kaixo. Bai! Ongi etorri, kaixo. Bueno, Aitor, arratsaldeon, aipatu dugu aipatu du irratsaio bat zuzentzen duzula, larun batero Radio Vitorian, la radio de Aitor Vinagret, saioa daukazu, beraz, etxean bezala sentitu, bueno, bai, saio motza da, baina egia esan disfrutatzen dut pilo bat. Asko gustatzen zait irratia, bai. Zer aportatzen du irratiak zu bezalako antzerki fisikoan murgiltzen den aktore bati? Ba, oso interesgarria, ze, claro, eserita egon bernaiz, mikroaren ondoan, askotan teknikariak esan behar dit, kontuz, bale, edertu, pum. Baina oso ondo, oso gustora. Iuri izan do ikasira dator. Bai. Badago, kontrolatzen dago pixka bat hor. A ver, ez zaitu pun. Baina oso ondo, bai, oso gustora. Nietzako ere hori, garrantzitsua eserita egotea, eta bueno, mugimendu guzti hori barrutik ere, ez? Sentitzea. Beno, tratu bat egingo dugu, Gaur Radio Vitoriako zure programa aipatu dugu, aipatzen ari gara. Zu bihar, naiz irratiako bigarren kafe aipatu beharko duzu ados. Venga, ados. Horrela, traola moduan balin badere. Atzo bigarren kafea zaioren nintzen, agur. Gainera, bihar Batman doa programara. Batman? Bai. Ez dagoela oso ondoz, Robin etxetik junda. Ai ba. Bai. Eta bueno, programara etorriko da, pixka laguntza bila eta ikusiko. Erresa, ez? Batman, bi kafe. Ze txarra. Mai, ez da giz esan, Baina Batman eta Robinen arteko kantu bat badago, oso polilla. Bai, egia da. Bat baino gehiago gongo dira. Nik buruan daukat... Baina bitu. Bai. Bota. Nik buruan daukat Iker Laurobak Arkaitzkan horren hitzekin egindako maite miau, miau maite. Eta hori aipatzen ditu superheroiak, eta nola da Batman eta Robin buruzko letra zatia, Hulk handia kolpatu nau egun txarrak ditu, katemea balkoi teiatutik teiatu dabil, eta niaren... Ez dakite... Baina, Batman eta Robin... Hori ez dut ezagutzen, Tira, saiatuko gara topatzen. Polita lotura hauek, naiz irratitik, Radio Vitoriara, eta errelako... Hogeita bat garren mendeko irratia. Hoi da. Bueno, Aitor, zu txikitatik aritu zea antzesten, jolasen bidez, adierazpen bide berriak irekitzen, eta guain, tailerrak ematen dituzu, txikiekin, umeei. Komunikatzeko beste moduak, eredu pedagogiko alternatiboak, edo
nola espresatzen dira primateak. Jatorrira bueltatu behar gara, gure txikitasunera bueltatu behar dugu. Bai, bueltatu behar dugu, esan behar du gainera, tailer hori egitera jo nintzenean, lagunek eta betxatzen zutela broma zela. Esaten nien, bueno, primates, emociones, ja berrio dago, ze esaten zera, primates, emociones, baina bai, pixka bat gorputzarekin komunikatzea, ez? Aztea, bueno, hitza eta jolasaren bitartez. Niretzako jolasa hizkuntza unibertsala da, berdin du non egon, ze hasten zara jolasean eta ja batez ere umek ulertzen zaituzte, ez? Eta niretzako hori oso polita da, bai. Zuk uste duzu, komunikatzeko esentzia, tximinoen adierazpenan oinarritzen da edo? Tailer horretan behintzat bai. Tailer horretetik kanpo ikusiko dugu. Ikusiko dugu, bai, baina bai, batez ere hori ez, zelan tximinoek eskatzen dute janaria, edo haserretzen dienean, adibidez esaten nien, ez? Hortxak erakusten dituzte, baina ez dute barrerik egiten, ez daude pozik, haserretuta, urduri, eta, bueno, hemen tximinoen inguruan, ez? Ematen hemen, baina bai, pixka bat horren inguruan, ez? Joni Melville egiten du atzeko zerbait, bere tailerretan, eta oso interesgarri oso. Zu gainera formadore izugarri izan dituzu zure karrera, bai. Sarreran aipatu dugu. Bai, aipatu dugu, adibidez, Jessica Walker, txiletarra, eta Pablo Ibarluzea, ez, Jim de Janen, zer aportatu dizute bi makina, Pablo eta Jessica? Ez que Pablo nekin nahi ez, orain dela, urte edo, urte honintzen beharekin, eta oraindik ere, badaude barneratzen ditudan gauza batzuk, gaur egun. Adibidez, orain dela urte batzuk aikido egiten hasi nintzen, ez? Eta aikido egiten, esaten duen, behitu Pablo esaten zuenean ez dakiz zer eta orain ulertu dut, ez? Hor zeundela behaekin gainera laudi onduan egiten zen frontoi batean, frontoiak daukan, ez? Frontoia gotza da, baina aldi berean ematen dizun dimentsio guzti hori, ez? Eta hortzen dela, joder, zelan zango da, gainera Pabloren formakuntzako hori dauka, ezta? Ematen dizkizula galderak. Etxera juten zara galderekin, eta hor, azten zara galderak, eta ikusten duzuen moduan urteak pasatzen dira, eta, bale. Eta Jessicaren kasuan, pasada bat, bai, izan dira, ia 4 urte Bartzelonan, berarekin, eta, bueno, hor nik sentitu dundean nere burua sortzaile bezala. Kreaktorea. Bai. Zelan, gaian nietzako sorgin bat da, eta orduan, esan duzuen moduan, ja txikitatik sorginekin ez dakit zer neukan, zen nik sorginak ikusten dituen, txikitan. Bai? Bai. Sorginak ikusten dituen, eta gainera, nengoen, beti marrazten dituen sorginak. Beti. Ume batzuk mamuak ikusten dituzte, eta... Bai. Eta zuk sorginak. Bai, nik sorginak. Eta bazeuden sorgin onak eta sorgin gaiztuak. Baina, eta bazegoen emakume bat, gure etxean, zaintzen ziguna, eta niretzako sorgina zen. Emilia izenekoa, eta berak babesten ninduen, esaten zidan, lasai egon, sorgin gaiztuak etortzen, baina ni hemen nagoela. Eta orduan, sorginekin, eta bitu, Jessica Walker, beste sorgin bat, ez? Estena tokian zaudela, eta berak ikusten zaitu. Bai, zuk ustezu Txaritok Che Guevara berdina esango ziola? Antzeko zerbait, seguro. Seguro. Bueno, nik argitu dute, bota dudan, hor erdizka utzi dudan hori, eta maite mio ez mio miaite kantuan esaten du... Jarriko deu? Bai, prest daukan nahi, bali modezu. Nike bai. Jarri. Baina, antxe esaten du... baina letra joan egin zait. Batman eta Ez dut nahi pentsatzean nagoenik bakarrik, pozik gabiltza, gairik gai, Batman eta Robin, zu ongi katemea, ondo nahi zubarik, Spiderman sukaldari trebea da zinez. Entzun. Etxean gaur bete dira ulkiak zuk aldegin duzunetik lagun berriak dauzkat Buffalo eta zezen eseri
gabiltza gaiz gai Batman eta Robin Uste dut Iker Lauroba izan litekela egingo dudan urrengo galdearen adibideetako bat, ze Iker Laurobak badu bere bakarkako proiektua, Lauroba taldearekin zerbait solapatu zena, baina batak besteari neurri batean bidere eman zion, baina bitartean Iker Lauroba beste 11 proiektutan murgilduta dabil, Izarorekin, Sara Zurzarekin, Ainhoa Larrañagarekin, ustakit izango dira gehiago, oraintxe bururatzen ez zaizkidanak, ez? Eta uste dut, gure gorko protagonistak ere baduela, ez beste konpainiekin lan egiteko, proiektu ezberdinak uztartzeko joera hori, Mauro Dinosaurioan teatrenu Kataloniarrarekin, Espejismosen Koiara teatrorekin, hor Argentina, Katalonia, Euskal Herrian azten dituzue, Murtziarekin ere badira horlako sinergia, Kurkuma teatrorekin, no, El Ciervo Heridon, ez dakit, nola sortzen dira horrelako abenturak, Aitor, eta nondik nora? Bai, ez dut ezinbestekoa dela orain, egun bizi dugun egoeragatik, eta lehen ere, kultura zegoen moduan zegoen, eta orain bakigu ez zelan dagoen. Baina da pixka bat hori, pikoteo egitea errentze bestela, gelditzen baza geldirik eta ideiak ez, buruan daude, bueltaka, esaten zu, behitu, topatzen dituzu ere gogo handiak dituzten artistak eta guazen ez, guazen aurrera, eta gainera baditut eren bakarrako lanak, baina kolektiboan lan egiten denean eskertzen da pilo bat. Ze konpartitzen duzu sorkuntza prozesua, baina batez ere hor ez, eszenatokian zaudenean, atea aurretik beste lagunak, pertsonak hor ekitzea zure ondoan, besaman, besarkatu eta guazen. Eta gero bukatzeakoan, bakarri zaudenean, txaloak etortzen dira, berotasun hori, baina gero bakardade bat, ez? Eta, kolektibo egiten duzunean, guazen afaltzera eta komentatzen dugu jugada, ez? Hortaz, gutxi hitz egin dugu azken aldian, bakardadearen artistaren emanaldi osteko bakardadeari buruz, hitz egin da zerbait, Margolaria dokumentalean Oier Arantzabalek Mikel Urdangarin horretik protagonista duela ere hitz egiten duen inguruan, baina ze gutxi hitz egiten dugun egia da, badirudiela ezin dela horrelako zerbaitetaz hitz egin, ulertu honek bere garrantzia du gauden egoera hontan. Emanaldi bat eta gero oraintxe askotan gertatzen da, ez tabernak itxita daude. Ordutegirik ez dauko, etxera joan behar da. Claro. Ez ja bakarrik tabernak itxita daude, etxera joan behar da. Alegia, antzokiaren atzekalde hain poetiko eta hain berezi hoietan, antzokik badote beti atzekalde oso poetiko bat, ez? Galera irten eta atzeko atetik eta ia elkarrekekin egoteko aukerarik ez dago, edo ondorengo tragori hartzeko, edo afaltzeko hori ez dago, eta hori, hortaz, hemen behintzat saiontan ez dugu itzen, baina nik ikusi izan ditut artistak, ez, emanaldi amaituta eta hor, ikaragarrezko zulua sentitu behar. Bai, eta gaina orain, ez zaituzte guzten hor kanpoan egoten, ez? Ez dute mesez, zaitezte, gainera tokekeda badau, jun behar dira, ez? Beste batzuetan ateratzen zara, eta badauzu hor jendea itxoiten, eta gian bakomentatzen duzute, edo ez da egite, polita da ez momentu hori. Baina bai, ateratzen zara, eta ez da inor. Orduan... Askotan ebai montatzen, eta ez duzu ez da ondo faltzen, pikatzen duzu zerbait lanen zaude, gero desmontau, eta gian bukatzen duzu gauko ameketan, eta ez daukazu inora, zuze jateko, zuze hartzeko, askotan enkargatzen duzu zerbait gero hotza jateko bukaeran. Ez da ikusten atzeko parte hori, paiasen artean daukagu puntu hori den bakardade hori, ez? Txaloa ukitu duzu zerua, kriston txaloa deno zuti ez dakiz zer, sartzen zara barrun eta bakardade hori. Bai, loriti bakardadera, ez? Bai, da kriston besarkada bat sentitzea, ez? Ondo egiten baduzu, klaro. Eta, ostras, ez? Da, hori, Errusiar mendi batean engo bazina bezala, ez? Ze pasada, ez zer, eta harako batean, ostia, nola junda, ez? Sentsazio horrek jarraitzen du barruan, ez? Baina hori, nik esaten du konpartitzearen zea hori. Taldeka erresago. Bai. Eta batez ere, behitu gaur ensaioa daukat, ostia, beste lagunekin, azkenean hori eskertzen da. Guk hemen gure aurrean Aitor daukagu, baina streaming bitartez jarraitzen ari direnak ikusi dezakete alde batetik Aitor eta beste aldetik Kokito. Zein da Kokito? Ostras, Kokito. Kokito da Aitor txiki bat, ez? Nire Aitor txikia edo
jaio zen gaina koko batetik, eta hor hasi zen jolasa kokoarekin, eta gero ja koko hori gizakia izan zen. Eta egia esan asko disfrutatzen dut kokitorekin, bai kokitoren abenturak sortzen, eta bai egiten, gainera lortu dut, urduri joatea, ez, kokitoren abenturaren bat antzestera, urduri egotea eta esatea, bueno, listo, kokito, zuretzako. Eta lasaitzen naiz, eta bai, berak ja jolasten du, bera dago beti erne, ze harrapatzen duen, eta bai, oso gustora, Eta ikusten dituzu gaina ume batzuek errepikatzen dute eta etortzen dira, gerturatzen dira komentatzera. Eta bai, oso erraza egiten zait kokitorekin lan egitea. Bai, bueno, nik aipatu nahi dut, goain dela 2 urte, 2019, Aitorre irabazi zuen, ahosko narrazio lehiaketan, ahozaio jaialdian, hori zin, esperientzi polita, beraz narratzen ebai, bueno, aditua, lan handia egiten ari. Etxoin, segundu bat, Araban. Gaur maia utzi didate eta emozionatuta nago. Bai, entzuleari zoze kontatu diogu, baina Aitorrek somatuko zuen bera iritsi denen hemen tensio pixka zegoela, itxoen Aitorrekin utzi pixkat segi aruntze eta goiuri golari da estreinatzen realizazio kontrolean, eta oso ondori da, baina horrek sortzen ditu. Primera. Eta txalo bere puntun sartzen ditu. Noski, eta ikusten dut, streaming bitartez jendea jarraitzen ari dela, norbaitek idatzi dizake mesedez aberentzuten duten. Zenik daukat beldurra, ziur ez diotela ez dakize boto hiri eman, eta gure entzuleak ez diela entzuten nahi. Zulasai, entzuten ari dira. Entzuten ari dira, eskerrik asko. Baina hain barneratuta daukate esaten duguna, ez daukate gai, ez dia gai ez da ez eridazteko. Oso ondo egiten ari zarelako. Gustatzen zait, eskerrik asko. Aitor, nik uste dut, nik ikusi dut zure antzeslan batzu, Bai. Nik uste dut estilo propioren bat bila zabiltza edo sortzen ari zara, ja, zure estilo propioa. Hori ulertzeko agian zuk sortutako beste ikuskizunak errepasatu beharko genuke, ez? Ricardo Hirugarrenatik hasita, Tuno Satalunga edo Giza Saltxa, beste planotik begiratzen baduzu zure burua, edo badituzu zure lanak, zuk ikusten, nabaritzen duzu prozesu hori? Bai. Ikusten dut aldaketa bat eta bide desberdinak ere, ezta? Ricardo Hirugarrenean adibidez, urte pixka bat deserotasun baten bila, ez? Deserotasun atsegin baten bila joan nahi dudalako, eta batez ere pixka bat aldatzeko, ez? Ez gehiatzeko bakarrik estilo horretan. Bada nire gustatzen zaio asko surrealismoa, irudiminarekin jolastea, baina, aktore bezala, beste esparro batzuk bisitatzea, eta horretan nago orain. Batez ere, Ricardo Hirugarrenean lortu nuen sentsazio hori berreskuratzeko. Egia da, adibidez Tuno Satalungan, La historia de un bocadillo boniton oso pertsonala dela, oso hau sortu zen, hori txikitan, gurasoekin nenbienean eta agian lagun batzuekin elkartzen ginen, eta ni txikia gerturatzen nintzen eta esaten nien, hau zer da? Eta holan begiratzen, ez? Eta ez dakik, un bocadillo de bonito, eta ai, que bonito, eta ez dakik zer, ez? Orduan, hortik aurrera, hasi nintzen idazten, eta, historio hau sortu zen. Orduan, nietzako oso pertsonala da, ez? Da, azkenean,
nola ume bat jaiotzen da, amak esaten dion lehenengo hitza, ai, baina ze polita, que bonito. Eta hortik, berak uste du, arraina dela, eta gizartean marraztua daudela, eta eta nola desberdin sentitzen den, eta zein esaten du, disimulatuko dut, ez? Eta beste arrainekin batera jungo naiz, desberdintasun honek, ez dakit, ez dit segurtasunik ematen, ez? Orduan nola llegatzen da momentu bat, ja berak esaten duela, berez, bonito naiz, bonito naiz, ez? Aurrera, orduan oso bidai pertsonal eta polita, ez? Bai. Ze polita, ze ona. Nik erabili berdetoi, El bocadillo de... bocadillo de bonito. Bai. Eta guain dela gutxi, Arabako gazte sortzaileak beka lortu duzu. Eta sorkuntza prozesu berri batean zaude sartuta. Bai, gainera aste honetan, astenetik ostiralera ibili gara. Dago zuzendaritza lanetan laguntzen, beste krak bat, Itziar Rekalde, eta oso interesgarria izaten ari da, oso prozesu balen esaten nuena, ez? Deserotasun horretan murgiltzen, baina oso plazenteroa den egoera horretan, eta asko ikasten, eta batez ere hori beste bide bat hartzen ari garelako, eta Itziarrek gainera kaina sartzen dit, eta eskertzen dut. Bai. Eta gero ze saia den, karo, ez, bera dauka bere estiloa, nik nerea, eta nola, topatu bion arteko puntu bat, ez? Baina egia zan, ez dakit gero berak esango duen, baina erraza. Berak proposatzen dizkidan ariketak edo, ariketak, zaila dia, baina nik hori nahi nuen, ez? Itziarre aukeratu nuen, batez ere, pixka bat, eskema guztiak apurtzeko, eta venga. Eta ni oso pres nago, oso gogotsu, eta esaten diot baietz denari, orduan, hortxe, probatzen, eta oso gustora, bai. Maik esango luke, 3 beak betetzen dituzula. Bueno, venga, vale. Bai, azkenean, eta esaten dit, ez baduzu nahi, eta bai, Itziar, egingo dugu, eta gero ja ikusiko da... Kurioso da, porque BBB ze hori Ane Guevararekin komentatu genuen hemen nik aipatu nuen, ez? Ane Guevarari zerbait proposatzen dugunean, edo baita zuri ere, ez? Diala 3B magikoak, ez? Egingo dugu, bueno, venga, vale. Bai. Eta Itziarrekaldekin gainera lan egiten ni badakite, kaina, leku guztietatik jasoko duzuela, baino bai prozesua bukatzean edo esaten duzu, nola eskertzen dut. Bai. Eta momentuan bakizu hori, agian zaila edo, baina berak badaki ere, nondik, ez? Badago ere zurekin batera eta dana etortzen da berria berentzako ere, baina gustatzen zait hori. Gainera ezagutzen nau ikusi ditu lan desberdinak, adibidez gizasaltza, gizasaltza ere aldatu egin da, bera egon da pixka baldere laguntzen, eta ezagutzen du nire estilo bat, eta gaude beste bide bat topatzen. Eta nietzako aktoralki oso interesgarria. Bai. Eta hortxe bai, gaur ere goizean ibili gara, eta pozik gaude. Hor, karo, orain polita da, sorkuntza prozesu batean zaudenean, egun osoa zaude hor makinatzen, ez? Eta edozein gauza ikusten duzu, eta bera berdin, ez? Esaten dit, atzu ikusi nuen ez dakit zer, sortzen da hor kimika oso polita, bai. Ez da gelditzen, sortze prozesua da konstantea. Bai. Bai, askotan zaiena da, hortik deskonektatzen, ez? Edo esatea bukatu dala prozesu, jazta. Neuronak mesedez, lasa, utzi hau. Lo egin nahi dut. Bai, baina hain gustora zaude, orduan, hori ez, zaude, gainera hegazkin baten barruan gertatzen da, eta orduan hori ez, gauden mora oro ez, nola egingo dugu, nola dirazteko dugu gazkin bat, edo zelan karriko dugu gazkina, ez, toki batera, eta hortxe, eta testuarekin, Itziar ere aukeratu nuen, batez ere hori ez, ere testua ondo lantzeko,
bueno, aukera hori izateko, eta bueno, aprobetxatzen ari gara, eta oso ondo. Jo, aeroportuak erdi hutsak eta Aitor egunero hegazkin baten. Zein bidia. Nik nahi dut, Egan egiteko modukoa. Ez da hegazkin tipiko bat, Egia da, agian hegazkina ikusita esaten duzula, bueno. Bueno, igual. Bai. Eta Itziarrek alde aipatu dugu, behin eta berrio programa honetan, egon bidatu ezberdinekin, erreferente moduan, eta bueno... Gustatzen zaigulako referentei izan eta bizena jartzea. Aipatzea, gaur beste bi agertu dira, Pablo Ibarluzea edo Jessica Walker referentek, hemen gustatzen zaigu bere azpimarratu, berein izena, berein lana, Itziarrek alde ekarriko dugu. Bueno, ja, hortaz gabiltzalatan bate haber lortzen. Sekretutxoa kontatzen hasi zara, mai. Da. Eta ez dakit norbaitek, txoritxo batek txibatu dizun ala ez, baina ostiraletan... Baina eske nola guain aldatu zara lekus eta hori, Igorentzako izango zan ipuña. Inigo nahi duzu ipuña? Ni nahi etipuin, ba. Eskerrak. Kontatuko dugu zipuin, ba. Neri, gau, Maik ez nago abisau. Eta emango dizuet aukera, nahi duzuen pixka bat aldatzearen, bestela ipuin bat improvisatuko duz, ez dute zer prestatu. Baina nahi duzue, ekarriko ditut ame, ona pertsonaiak edo pertsonairen bat, ze, claro, azkenean, askotan, kolektiboan lan egitea gustatzen zait, baina beste batzuetan ezin duzu. Orduan, claro, nik sortzen dituen beste pertsonai batzuk. Orduan, askotan egon gara 10 pertsonai eszenatokian. Eta, bueno, agian... Truko ona gaina, porque, bueno, lau baino gehiago ezin dialkartu, zuk eramaten dituzu 10 gainean, eta... Orduan hori da, eramaten ditut, eta etotzen zaitu dain, ekartzea, ez dakite, Epi eta Blas. San Blas justo idazte. Beitu. Eta koltsita da marikirekin. Eta Sanepi lotura. Eta esan dut, aprobetxatuko dut hor, eta sartuko, eta ez dakit, agian haiekin pixka bat hitz egin, eta... Noski? Bueno, agian haiekin puin bat kontatuko dut, ez dakit ze ingo duten, baina... Kaixo Blas eta Epi, Gustavo naiz, zer egiten duzue hemen gure irratian? Mutiak, beitu, zein dako zuen, venga, nahi duzuenean, bai? Kaixo, moduz? Mesedez, Epi, bai, esan ondo, arratsalde. Arratsaldeon, kaixo. Bai, kaixo, arratsaldeon. Oso ordurik gara, bai? Bueno, ni ez nago ordurik. Bai, ordurik gaude, tanden bat gara, Epi. Bale, bai. Ordurik gaude. Bai, bueno, ez dugu ipuñi kontatuko. Ez dugu ipuñi kontatuko. Mesedez, Epi, nik... Mutiak, lasai, bai, lasai, itzegin, lasai, eta... Bai, Epi kordoni jartzen nau. Bueno, mesedez Blas, lasaitu. Bai. Lasaiago nago, bai. Bueno, kontua da, Goiuri ez dugula ekarri ipuinik, barkatu. Ni prestatzen ari nintzen, nire ipuinak asko. Nor dago hitz egiten, Epi? Zu, Blas. Eskerrik asko. Bueno, Goiuri, baina asko gustatu zaigun nola manejatzen duzu makina hori. Eskerrik asko. Bai, barreak, txaloak oso ondo. Nire ere asko gustatu zait. Bai, gainera oso ondo egiten duzu, zelan... Mesedez, baina ze pilota zaren. Baina zuk ere esan diozu, ez baina ni serio esan dut. Baina zu, zer... Mesedez, baina utzi dazu hitz egiten. Beti berdin, beti euki behar duzu azkenengo hitza. Bueno, mutiak, ez dakit, zehose galdetu nahi dezuen, baina hauek egon daitezke, orduak eta orduak. Gure, bai. Bai, ez da. Bai, hori ze sartu duzuen, makinarekin barre horiek. Ez, mesedez, haiek izan dira. Barkatu, orain irratia ditua zara, Epi. Ez, baina, ez dituzu ikusten, orduri jartzen aizenean begiak izten ditut, Epi. Bale, mutila. Ai, baina ez aserretu gure gati. Bai, ez beti berdin daude, bi hauek. Ai, baina guk ez dugu nahi, Esan, badauzkadala jaberotxo batzuko rumei banatzen dizkigunak normalean, eta nahi badu dute, pare bat emango dizkigula. De txakurtxo hankatxo bat ola oso polita. Eskertzen da, ez? Normalean joaten gara likuetan eta ez digute esten ematen. Behin boligrafo bat eman ziguten Radio Vitorian. Baina, ez esan hori. Esango dut, egia badatze. Isilduko garala. Bueno, listo, Bai, beti... Behintzat orain trenez etorri naizela, bueno, 3 egon gara hor isketan eta ondo pasatzen dugu. Baina beti mokoka, bai ama. Ba, pentsa, 3 etorri zarete eta trenez jarraitu izan bazen dute 3 helduko zinateke.
Zitxarra. Eta irurak bilete batekin. Ikusi duzu, Epi, ikasi beharko duzu txisteak botatzen. Ez dut harrapatu. Bueno, Aitor Vinagret, agurtu barko zaituztegu. Bueno, eskerrik asko. Irurak, Plazera handia izan da. Plazerra gurea. Gurea. Bai. Bi Radio Vitoria entzungo dugu. A ber, bigarren Gure kuñetxo kafea. entzuteko. Mila esker eta nahi duzun arte hemen bigarren kafeak hartu zaleak gara oso, beraz. Aitor makina hutsa eta zuk ere ondo manejatzen duzu zure makina. Mila esker. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Adio. Agur. Tus maneras silenciosas, la gracia en el